Irantzuko monasterioa atzean utzita, Ollarrateko atakara igo gara. Mediterraneo kutsuko baso batetik eta Eraul-herrira iritsi baino lehen, Eraulgo artea bisitatu dugu. Arte horrek 500 urte baino gehiago ditu. Eraul-herrian gudu garrantzitsu bat izan zen 3. Karlistaldian. Lazkoako begiratokira iritsi gara. Hortik, Allingo ikuspegi ederrez gozatu dugu. Larrion herrira iritsi baino lehen, Urederra ibaia zeharkatu dugu. Soro artean ibilita, Muneta, Aramendia herriak pasatu eta Gauza eta Ollogoien herrietara iritsi gara. Ibilaldi ederra, aupa mendizaleok!